Etorri. Zer moduz gaude? Bizi eta bizi nahi. Oriona duk. Arrangoitz ezen eku politia. Hemen sortzen aldituzu zure kantak. Anje? Bai, nahi eta nahi ez. Nahi eta nahi ez, bai ala bai ez da? Bai. Aizu, ez dakit enteratu zaren, Anje, baina gaur zure lagun handi baten urteak dira. Baldak izun horienak dira. Ez dakit, pista bat emate bat diazu? Bertsolaria da, Bai, barakit norte dago. bizarduna, zein izangote da? Xabier Amoriza. Banakin propio ari zinen. Xabier Amoriza, aizu gaur, 83 urte. Bai, ez du maten, Ez du ematen? Ez du maten, ez. Honek sekreturen bat izango du hainongi hoteko, zer da, Anje? Ez dakit, berari galdetu beharko. Berari galdetu beharko jogu? Inbar dut, goiko aukendu, kriston zarat ateratzen du. Bale, irua joan da airen, eta hau ere joango da airean. Ez gairotuko. Aizu, Anje, eta gogoratzen alduzu, noiz eta non ezagutu zineten? Bai, 87an uste dut izan zela. Bai? Goizutan izan zen. Goizutan? Bai, Ni goizutarra nuk, Anje? Hala. Eta zer egiten ari zinetenan edo? Bueno, uste dut presoen aldeko ekitaldi batein botatu zutela, eta bera eta beste bertsolaria, horitzen nortzen, uste dut azpila gazela. Nolakoa da Xabier Amoriza? Fidela, oso fidela, eta beti laneko beti prest, eta zinez persona maitagarria, eta jakintsu ere, bai, noski. Berak idatzitako abesti batzuekin zuk ere disko bat atera zenun, ezta? Hore bat, baino gehiago izan zen hura. Ni gustatuko litzaidak entzutea pixka bat. Bueno, horrek esan nahi du, disko ez duzula ezagutzen, azteko. Ez dut ezagutzen, Anje, harrapatu didak, oso ona. Bertso berriak legezarrean, jartzea dut erabaki, jolaserako suiet bikaina, eskuratu didan bati. Bertsolariak zer ziren eta zer garen... Aizo, Amoriza gure kolaboratzailea zenean, gonbidatuari kopla bat botatzen zion, bale? Gero sinatu egiten duen kopla bat. Politia izango zen alderantzizko egitea, zuk kopla bat idaztea eta berari botatzea, zer iruditzen zaizu? Bueno, saiatuko gara, zer egingo dugu, bai. Aizu, eta kopla bota baino lehenago, nahi bazu, begira, horixe da zure kamara, momentu hontan Xabier Amoriza platoan dago zuri begira. Nahi bazu zoriondu edo zerbait esan? Xabier, oraindik gazteago, eta nik desidatzen dutana duk beti gazte izan adila. Bob Dylanek badik kantu bat esaten duen, beti gazte izatekoa gara gu. Nik etzakiat ni izango naiz hemenan, seguruenik hori izango naiz, eta orduan zaindu adi, eta zorion beroenak eta besarkadan handi bat. Bueno, orain, zuk emango jozu bat sorpresa. Zuk idatzi zure kopla, abestu, sinatu, eta ikusiko zu. Idatzi duzu ja, bokatuzu? Ja, eina. Hainbat kantuta ere aktuazio, zenbat momentu goxo ta emozio, abentura xelebre kolaborazio, mil esker denarentzat laguntzozio, zorion beroenak laguntzozio. Ona, Anje, ona!